Eta, Xabiorek esan bezala, literatura hiztegi tekniko hontan bilduta aurkitu ditut Linazasoro ez dakit guztiak, baina bai ia guztiak, ez? Orain artean liburu bat edo beste idatzi duten idazle egitenak bakarrean bildu izan balira bezala. Eta hemen, aipatuko ditut hiztegi hontan irakurleak topatuko dituen Linazasoroetako bat. Linazasoro aforismo gila aurkituko du batetik. Ez bakarrik aforismo hitzak daukan ataltxo horretan, baina baita ere autobiografia edo errefragoi dagozkien sarreretan, poetikan ere bai, eta baita ere musurismo izeneko generoa horretziz bentornizia hartzela asmatu duela, liburu hontan musuak eta aforismoak kombinatzen dituen genero berri bat. Eta, lehendik ere argitaratutako liburutan erakutsi izan du Carlosek zenbateraino maite duen eta ezagutzen duen genero hau. Eta liburu honetan ere horren erakusgarri asko daude, aforismoa elkarrizketa mota bada sarritan, beste autore batekiko elkarrizketa bat, ideia batekiko elkarrizketa bat, eta baita ere beste askotan paradoxa edo kontraesana edo zerbaiten txiribuelta. Baina Linazasoro aforismo gilaren atzean beste Linazasoro asko daude baita ere, badago filosofiara jotzen duena, poesiara jotzen duena, edo incluso txistera jotzen duena. Bestetik Linazasoro antzerki gilea aurkituko du irakurleak liburu hontan, badaude antzerki pieza laburrak, entremesak, komediak eta tragedia itxurakoak ere, baina bereziki liburuko tragedia bateko izenek salatzen duten bezala, Eugen, Samuel, Antonin eta bat, absurdoren antzerkia iturri ezimestekoa da. Oker ezpana antzerkilan askorik, berez antzerkilan dian askorik ez du argitaratu, Carlosek baino esango nuke narratiba idatzi duenean ere genero dramatikoaren oihartzunak askotan topatzen dira. Askotan dituzte kartoiarrizko estematokiak bere ipuinek edo zenbait kontakizun ia liburu hontan ere bai elkarrizketa soilak dira eta personajeek ere ala esan baliteke ematen dute teatralki jokatzen duten askotan, ikusleak begira izango balituzte bezala. Linazasoro poetarenak dira beste sarrera batzuk. Uste dut Carlosek berak izan izan duela narrazioa egiten egilea eta poesia idazten duena persona bera ote diren zalantzatzen duela berak ere. Eta aurrez argitaratutako poesia liburuei begira ere nik ere izan dut zalantza hori, poesia liburuetan badago poesia salbabide bezala, eta Otoitz bezala ulertzen duen egile bat, amorioari eta eternitateari kantatzen dion askotan. Eta badago halako poesiaren ale derri liburuan, ikuetan edo sonetoetan esaterako, baina liburu honek bestelako poesia molde batzuk ere lantzeko bidea baitzek eman diotela esan honik Carlosi. Eta nik neuk batzutan zalantza izan dut poesia hau idatzi duna Linazasoro narratzailea da Linazasoro poeta izan den ze esango nuke lan narratibotako umorea eta ironia poesia da eraman duela lan honetan beste batzutan baina gehiago, definizioak edo segidila egotzen bali maitute, bakatuko duzue zertaz ari gara. Laugarrenik Linazasoro ipuin gilearenak dira liburuko hori batzuk, nire ustez gogoan garrienetakoak, luzera ertainetakoan eta batez ere mikroipuinetan edo ipuin laburretan esango nuke genero fantastikoaren onena berreskuratzen duela, Cortázar edo Ambrosek edo Piñeiraren oihartzuna jasota, batela alegia formatuan edo distopia deitzen dituen testuietan edo kronia izenekotan. Uste dut hitz gutxitan mundu fantastiko osoak sortzeko gaitasun berezia daukala Carlos ipuingileak, eta egin horretan iruditu zait fantasiak eta imaginazioak gainezka egiten diola liburu zentzu batean, esteso bat dela, zentzurik onenean. Esan behar da Linazasoro novela gilerik ez dagoela liburuan, ez dakit badago nikutik kanpo ere, baina nobel gilea bintzat bai, ez? Eman dizaigu bintzat kategoria hori. Badago Zapata lotzaile izeneko nobel edo novela labur bat, pixkat ditoko dira berriak edo urperatze handia lanen hildoko kontakizuna, ez? Humorea eta tragediaren artean dabiltzan bi pertsonaien inguruko narrazioak asultan ere esango nuke antzerkitik hurbil xamarre dabilen. Uste dut arare ez dira lau edo bost, baina gehiago dira liburuko Linazasoroak, badadelako Carlos
humorista, ironikoa, xamurra, kafkianoa, metaliteraria, obsesiboa, lirikoa edo filosofoa ere bai. Eta, bueno, akaso balabezpagoz, baina gehiago izan dira liburu honen egila. Linazasoro humoristak idatzi ditu liburutzako horri asko eta asko. Akaso antzerki pieza bienak edo antzerki pieza, gixakoak bereziki, baina baita ere esan bezala ipuin edo poema batzuk. Gaina esan gureko humorea ez dela estilo berekoa iztegiontako sarreretan, batzutan ironiatik ari zaigu, humore beltza dago askotan, eta baita esan duan bezala ateraldiak edo txisteak ere ez. Eta irakurleen reakzioak, behintzat nire erreakzioak ere ironiatik algara bainoko espektro hortan ibiltzen dira. Ez nik behintzat antzerkia sarrerako hainbat pasarte etortzen dut algaraka irakurri ditu da. Eta ironiak berriz, dena hartzen du zen hasieratik bukaerara. Autoironiatik hasten delako bere ironia, egiletasunaz ironizatzen dulako, eta hiztegiari buruz, berari buruz ere ironizatzen duelako. Baina horrekin batera, Linazasoro tragikoa ere irakurrezakegu horriotan, heriotzak eta gaitzak, galerak edo gaizkiak obsesionatzen duen idazkera. Eta berak idatzetako dira ipuin asko, aforismoak edo pasarte ugari ez. Eta askotan hor dabiltza, personaiak ere gauzei zentzu bat, arrazionaltasun bat, logika bat bilatu nahian, gehienetan bilatu nahi alferrikako. Eta hain zuzen horren aurrean, pixkat humorea da, gelditzen den aterabide bakarretakoa. Aipatu dugu baita ere Linazasoro filosofoa, idatzia dira beste pasarte batzuk, zerbait aforismotan, antzerkitan, bizitzaren zentzuaz, edo minaz, edo doluaz hitz egiten digu. Eta horrekin batera, etengabea da literaturaren beraren gaineko kezka. Ze funtzio duen poesia askotan galdetzen ari du esan da bezala beraz, liburu oso autorreferentziala eta autokonstientzia zentzu hortan, metaliteratura edo metafizioa ere prozesuna sarritan. Eta liburuko mundu groteskoien artean tarteka badago, Linazasoro xamurrago baten ahotsa ere bai, ez? Akaso beste lan batzutan gutxiago entzun dena, edo hau literaturan gehiago, badibidez autobiografia bezalako apuntetan, edo hildako Zubiri eta Lagunei eskenitako pasartetan. Eta azkenik, Linazasoro obsesiboak idatzitakoak dira beste horriak, ipuinak eta pasarte jarenak izango duke. Bere aurreko liburutako obsesioak ere bere hortan daudelako, eta aldi berean berrituta hartzen dialako iztegian. Erdi gizakia eta erdi animalia diren pertsonaiak, zerbait falta duten personak, espektakulo bihurtzen dien sufrimenduak, goza ortopedikoak, eta lako gozak. Jarraitu nezake beste Linazasoroak aipatzen, aipatzen horiek, lirikoak, kafkianoa, neo-barrokoa edo eruditoa, baina, uste tarrizkoa notagrakin neukakela bere ikuin baten bezala, inazita binetuak ordu bihurtzekoa, eta erregunak, eta erortzeak, eta beraz, bukatzen hasiko nahi. Orduan pixat, xebrek hasieran esan duenera bueltatuz, esatu lezake batek, inbeste Linazasoro baldin badago katalogo bat nahi dutela, ez baten obra baino, edo estilo ariketen que no aipatzen da bibliografian. Baina esan duke liburua irakurriala hartzen dela bat, irudiana baino batasun handiagoa dagoela literaturan molde askotarikoien artean. Eta esan duke funtsean badagoela, erroan badagoela heriotzak edo denboraren joanak edo bizitzaren zentzu gabeziak sortutako larridura bat, baina horren aurrean, eta perplejidade horren aurrean, ematen dian hartzen dituen bideak diala desberdinak. Batzutan humorera jotzen dula, beste batzutan lirismora, edo beste batzutan paradoxara eta gehiagikeriara. Eta esan nuke baita ere, beste iturri nagusi bat dela komunikatu ezina, bere personajeak etengabe adierazten dutena, eta iruditzen zait literaturare zentzu honetan badala, liburuntako literatura komunikazio nahi eta ezin horri emandako erantzuna. Ez komunikatu baina alare idatzi behar da. Eta horregatik danagatik iruditzen zait, Linazasororen euskal literaturako hauts berezita originalenetakoa ez igual ezer berri asmatzen durako, baizik eta
nazazor horiek guztiak daudelako eta tradizio askotatik eraten duelako eta tradizioetako asko gurean entziarako oso landuak, ez literatura fantastikoarena edo aforismoa. Eta uste, bere ibilbide hortan iztegi hau bere emaitza lortu denetakoa dala. Eta baita ere, ezagutzen ez duen batentzat sarbide egokia iruditzen zait, daudelako hemen pixka bat nazazor guztiak. Eta baita ere, ezagutzen duenarentzat, asko bezala, nazazor guztiak bakarrean biltzeko suerte hori izan.